Ramirez, Eiser taldeko kirol zuzendaria, denboraldi hasiera honetan, talde berritua, jende indartsua, den galdu dezue, baina txernoari interesgarriak hartu dituzute, nola planteatzen dezue aurtengo denboraldia? Bueno, egiz esan talde gaztia daukogu aurten, bastante gaztia, lehen urteko txirrindulari batzuk hartu ditugu, baina bueno, egiz esan gogoki hartu ditugu, aritzeko gaurko favorito nik uste dut ondo biliko da, ondo motatuko da esprintean, Itzuliza Zurmendi egisa daritia dela, baina bueno, uste dut taldia konfiantzakin dagoela, jente gaztia indartu dagoela, eta bueno, aurreko entramenduetan, taldeko aurreko entramenduetan oso ondo montatu dira. Nik uste dut urte politxa gaiteko aukera daukagula. Aurreko urteetan Gantzabal edo Juli Janekin oso present izan zarete, protagonistak izan zarete, fitxatzeko, jende ezaguna gero emaitzak ematen dituena fitxatzeko gaitasun ona erakutsi dezue. Aurten, zein izango da zuen sorpresa? Ez dakit egiz esan egia da, azkeneko urteetan, bai Imanolekin, bai Gantzabalekin, bai Benekin, presentzia asko egin dugula torneuan, baina bueno, aurten nik uste dut talde gaztiagoa dekogula, eta egiz esan txirrindulari hauek hartu egin genituen eta denboraldi hasiera on bat egin zuten, eta gero apurka-apurka konfiantza hartu zuten, eta aurrean ibiltzen ondo moldatu ziren, eta bueno, aurten baduko txirrindulari batzuk egiz esan ondo dabizenak, eta nik uste dut aukera izango dula, eta lasterketa batzutan aurrean ibiltzeko bai. Borrokolariak izateko beharra, orduan. Bai, egiz esan ez daukagu plantilla, filialen taldeko moduko txirrindulari potentiak ez daukagu, baina bai daukagu lana ondo inogu, arre denboraldi izan, eta nik uste dut moldatuko gara, egurra mungo dugula lasterketa. Hori da pixka talde guztien erronka ez, filialei aurre egitea. Bai, egia esan guretzako oso zaila da, bai gora egoteko aukera gitzi dutelako txirrindularia gure taldeetan, eta filialak azkenian urtero txirrindulari onenak hartzen dituzte, beraz guretzako berritze prozesu bat itzen dugu urtero, eta oso zaila da goi maila mantentzia denbora guztian. Baina gure asmoa da txirrindulari aukera emotia, profesionaltasun gitziengo bat emotia eurei, eta aukera esatia eurek aurrean ibiltzeko. Iñaki Trujillo, denboraldi berria Zumaian hasiko duguna, eta gaurko apustu zen duena da, segurunena zu iesalditan, edo iesaldi zailetan ikusiko zaitugula. Bueno, bai, bazen urtean bezala, azkenean, Zumaian iesaldi bat da segurena, denboraldia eskatzeko eta ritmo apur bat hartzeko, así que eta gero sprintera pelotoian lase joateko, azkenean da aukerariko berena gaur egiteko. Hori da zure urteroko apostua eta astez-aste ingo dezuen apostua, ez? Iesaldiak hor protagonismo handia pilatzen dezulako. Bueno, aurten ere karrera baten aurrean egotea gustatuko litzaidake, azkenean laugarren urtea da, gutxi geratzen zait iaia kirol honetan, eta azkenean emaitza on bat ateratzea postuko ninduke. Nola joan nahi negua? Bueno, ez da txarra izan, gutxienez seguraldi honak dugu, así que ona. Sendo ikusten zara, laugarren urtean ja oso bat aurrerago emateko, neguko prestaketaren aldatu barra pixkat. Bueno, sendo nabil, baina ez dakit zelan dauden besteak, ez? Azkenean, agian besteak dira markatzen dutena karreraren abiadura, eta hori izango da denboraldiko gauza, ez? Helburu pertsonalei begira, ze helburu pertsonalekin abiatzen duzu urtea, ze lasterketari begira? Batez ere Bizkaiko lasterketak, Lauki, Zurduriz, Sopela, etxetik hurbil daudenak, así que, hor arrean egotea gutxienez. Itzuliza Zurmendi, lehen urtea talde baten kolore defenditiko dituzula Euskaldun txapelketan, denboraldi berri emozionantea beraz zuretzat. Bai, aldaketa nahiko handia, pare bat urte ja independiente moduan, eta talde baten parte hartzeak gogo handiak, eta haber zelan doan aurten urtea. Pausu garrantzitsua beraz zuretzat. Bai, hori kostatu zaite erabaki hartzea, baina azkenean hori erabaki hartu dut, eta espero dut hori talde baten egoteak dekozen onura guztiak aprobetxatzea, eta talde urte aldik eta erregularrena egiten dugun, eta gauza politak lortzen ditugun batera. Afizionatuta handia ez dagoeneko 3. postu bat lortu zenuen Duranan, taldeak horretarako ere nahiko zaitu ez, postuak emateko eta presentzia emateko lasterketan. Bai, hori da, bakarrik zaila izan da postu honen bat lortzea, baina pasan urtean behin gutxienez lortu genuen, orduan aurten beste olako postu politak lortzea espero dugu taldearen laguntza aprobetxatzen. Nola ikusten duzu zure taldea?
oso ondo entrenamendu nahiko onak egin dugu eta hori gazte asko dauz, baina ja bigarren urteko txirrindulari indartsuak ere badauz, así que, bueno, demostratu beharko dugu eta presentzia gutxienez karrera askotan erakusten dugun. Helburu pertsonalei zen lasterketari begira? Alden guztietan aurrean heldu eta aukera heltzeko dauen guztietan saiatuko gara abiadura puntu hori aprobetxatzen, así que, hor. Sortean. Eskerrik asko.